Eguerdion, ongi etorriak, egiazko bizitzaren bila zabiltzaten guztioi. Ongi etorriak, segura irratiaren bidez, gurekin bat egiten duzuen guztiok ere. Gizakiok nahi duguna eta lortu dezakeguna, beti aurrean izan behar izaten dugu bideari ekiteko. Gizakiak ezin du lortu berez nahi lukeen garapena eta heldutasuna, bizia baita behar duen emaitza. Itxaropenari eustea da gure eginkizuna. Heldutasuna eta betetasuna azkenean lortzen dela erakusten digu gaur Jesusek. Ta sari hori jainkoaren dohaina dela. Gure bizitzaren azken muga Jesusen igokundeak erakusten digu garbi. Jesusi berari eskatu behar diogu, bidean jarraitzeko behar dugun itxaropena eta adorea. Zutik jarri eta hasi dezagun otoitzaldi hau abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Aitaren eskuinaldean aintzatua izan den Jesukristo gure jaunaren grazia eta pakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Bazko igande honetan jaunaren igokundeak bi alderdi oroitarazten dizkigu. Jesusen aintzaldia batetik eta jainkoaren salbamen asmo sendoa bestetik. Bazkoko uretan berri dezagun gure sinismena. Kanta dezagun denok, ura, ura.
ponte maitetik askazaile datozura, erabat berrituko gaitu urauen espiritua. Erruki dakikula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu Aintza. Aintza zeruetan jaingoikoari. Deno? Bakea lurrean naren gogoko gizone, hainandita eder zaitugulako, gorazu bedeinkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildot, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak Zu bakarri santua, bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aintza zuri jauna, zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, zure seme Jesukristoren igokundea garaipen gertatu da guretzat. Eta haren gorputzeko garenok ziur itxaro dugu, gure burudenak duen aintza izango dugula geuk ere. Egizu, egia honek bete gaitzala pozez eta eskerronez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zintzoa da jainkoa, ta agindu zigun
bere erreinua ezarriko du, naizta gizakiok ez jakin noiz eta nola. Hala esango digu apostoluen eginak liburuak. La plenitud del reino de Dios llegará cuando Dios quiera y en el momento y modo menos esperado. Escuchemos de los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Teofilo maitea. Neure lehenengo liburuan, hasieratik zerura jasoa izan zen eguna arte, Jesusek egin eta irakatsi zuen guztia idatzi nuen. Zerura igo aurretik Espiritu Santuaren eraginez aginduak eman zizkien berak aukeratutako apostoluei. Jesus apostoluei agertu zitzaion bere nekaldiaren ostean eta bizirik zegoeneko froga asko eman zien, 40 egunez bere burua ikustera emanez eta jainkoaren erreinuaz hitz eginez. Haiekin bazkaltzen ari zen batean hau agindu zien. Ez alde egin Jerusalendik, zaudetean nik aitaren partetik egin dizuedan agintaritza bete zain. Joanek urez bataiatu zuen, baina zuek Espiritu Santuaz izango zarete bataiatuak egun gutxi barru. Orduan bildurik zeudenek galdegin zioten, jauna, orain ezarriko alduzu berriro Israelgo erreinua? Jesusek erantzun zien, aitak bakarrik du hori erabakitzeko ahalmena, eta ez dago zuen esku zein aldi edo unetan gertatuko den jakitea. Baina zuen gain jaitziko den Espiritu Santuaren indarra hartuko duzue, eta nire lekuko izango zarete Jerusalemen, Judea osoan, Samarian eta lurraren azken mugaraino. Hori esanik gorantz igo zen Jesus haien begi aurrean. Hodei batek begietatik eskutatu zien arte. Oraindik zerura nola zijoan begira zeudela. Zuriz jantzitako 2 gizaseme azaldu zitzaizkien ondoan, eta esan zieten. Galilearro, zertan zaudete hor zerura begira? Zuen ondotik zerura igo den Jesus hori, zerura joaten ikusi duzuen bezalaxe, etorriko da berriro. Jauna esana, zerutan lurren jaun eta jainko, zaudezu Kristo beti betiko. Denok berriz. Herri guztio jo ezazu etxarro, egin poze soinu eta irrintzi jainkoari. Izugarria bai da jauna, goi-goikoa, mundu osoaren errege haundia. Denok. Irrintzi artean igo da jainkoa,
Muñoz jauna. Kanta jainkoari kanta, kanta gure erregeari kanta. Azken salbamena beste norbaiten eskuetan dagoela ezin du onartu gizakiak. Beheratu eta gutxietsi egiten omen du beste inoren mende egoteak. Hala esango die Efesotarrei San Pablo. Aceptar a un Dios superior, trascendente, no aliena ni humilla al hombre. La ascensión de Jesús nos da la certeza de que la vida del hombre no termina en frustración, sino en una plenitud. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Efesotarrei egindako gutunetik. Senideok, Jesukristo gure jaunaren jainkoak, aintzaren aitak, eman diezaizuela espirituaren jakinduria eta goi argia bera ezagutzeko. Zein aberatza den fededunentzat oinarrikotzan prestatua duen aintza eta zein handia den sinisten dugun alde erabiltzen duen ahalmena. Ahalmen eta indar hori Kristogan erakutsi zuen jainkoak, berau hilen artetik piztu eta zeruan bere eskuinaldean eserarazi zuenean. Jainkoak aginte, botere, indar eta nagusigo ororen gainetik ezarri du Kristo. Eta mundu honetan ez ezik, datorren munduan ere aipa baitekeen izen ororen gainetik. Jaunak esana, Evangelioa hotsegitea ez da notizi bat emate hutsa, ez da mezu bat irakurtzea. Gizakia barrutik egiaz askatzea da berri ona. Deabruak usatuz eta etsai mota guztiak menperatuz lortzen da askapen hori. Hori da Evangelioa. Berri on gertatuko altzaigu gaur Evangelioko Jesusen hitza. Prest jarri dezagun bihotza, alelujaka eta zutik jarrita. Denok aleluya. Aleluya. Eta egin ikasleak herrialde guztietatik dio jaunak.
zuekin nauzuek, bero, munduaren azken egunera arte. Jauna zuekin, Eta zuen espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus amaikei agertu zitzaien, eta honela esan zien. Zoazte mundu guztira, eta hotsegin berri ona gizaki guztiei. Sinisten duena eta bataiatzen dena salbatuko da. Sinisten ez duena berriz galdu egingo da. Sinisten dutenek mirari hauek egingo dituzte. Nere izenean etsaiak bota, hizkuntza berrietan mintzatu, sugeak eskutan hartu, eta hilgarriren bat edanda ere ez die kalterik egingo. Gaixo dutenen gainean eskuak ipini, eta gaixoak sendaturik geldituko dira. Jesus jauna horrela mintzatu ondoren zerura igo zen, eta Jaungoikoaren eskuinaldean eseririk dago. Haiek berriz toki guztietan berri ona hotsegitera joan ziren, eta jaunak laguntzen zien. Hitza egistatuz egiten zituzten mirariekin. Jauna zuekin, Eskerra zuri jauna, Alleluia, Fededun maiteok. Berrogei egunez Pasko festa bizi eta festa egin dugu. Pasko festak poztu gaitu. Eta pozaldi horrek badu azken kantu berezia. Igokundeko festa. Pasko gertaera Jesus aitaren gana eraman du. Baina igokondeak ez du Jesus urrutira joan dela esan nahi. Igokondea ez da amaiera bat, ez da azken agurra ere. Jainkoaren beste era bateko presentzia da. Eta bere jarraitzaileek adierazi eta zabaldu behar dute Jesusek sortu dien esperientzia eta itxaropen berria.
Zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona. Otsegin ez gertatu dena, otsegin batez ere gertatu zaizuena. Sinerestera eraman gaituen arrazoia zein den galdetzen digutenean. Arrazoia handien bila hasioi gera askotan. Kristau izateak mirariz betetako gertaera bat bezala agertzen dugu. Gertaera harrigarrietan oinarritzen dugu, behar bada gure fedea. Eta zerura begira gelditzen gerala esaten digute. Lurrean jainkoaren erreinua eraikitzeko ardura hartu ordez, geroko zeruari begira gelditzen gerala, munduko egin beharrei begiratu gabe. Geure ezinetan beldurtuta edo errezkerietan gordeta. Pentsakera oker hau gaurko evangelioak kendu nahi digu. Gure adimenak ulertu ezin dituen mirari eta harrigarrikeria kontatzen hasi gintezke gure fedearen egiazko arrazoiak erakutsi ordez. Gertatu zaiguna kontatzera izan gera bidaliak. Gertatu zaiguna. Ez zalantzak eta beldurrak eta hundikeriak zabaltzera. Evangelioa munduaren eta pertsona bakoitzaren askapen oso baten agintzaria da, eskaintza agintzaria. Bidali gaituena bere bizitzaren azkeneraino, bizitza emateraino, baztertuei eta pobrei laguntzen saiatu baitzen, zoazte berri on hau zabaltzera. Horregatik berri ona jaso egin behar da aurrena, jaso. Eta gero, bihotzean jaso duguna adierazi. Sinismena, jainkoarekin dugun maitasun harremanaren esperientzia da. Hori ahazten dugunean, sinismena sekta bat besterik ez da. Ideologia erlijioso berezi bat. Eta fededunen elkartea ez da sekta bat. Ez. Bihotzean sortu zaigun esperientzia eta bizi berri bat da fedea. Sinismenak ez dio inori bere nortasuna aldatu nahi. Nortasunaren ahalmenak bere onenera eraman nahi ditu. Eguneroko errealitatea askatasun eta poz bihurtu. Egiaz bizitzera eraman. Hori da fedearen egintza. Buruari baino gehiago bihotzari eragiten dio fedeak. Horregatik ezin da inor fededun egin argumentuen bidez eta gutxiago behartuz. Norberak ikusten eta bizitzen ez duena ezio inori ikusaraziko. Sinismenak barrutik eragiten gaitu eta geure barruko onenak lantzera eramaten gaitu. Gertatu zaionak daki Jesus maitatzea zer den. Esperientzia hortatik sortzen da eginkizuna. Zoazte eta hotsegin berri ona, ni zuekin nauzue munduaren azkenera arte. Entzun egiten dugu hau dena, eta behar bada ahaztu ere berehala. Baina zuekin nauzue munduaren azkenera arte, sinesten aldut benaz, egiaz. Jainkoaren erreinua adierazteko,
Jainkoak berak aukeratu du fededuna. On egin nahi badugu, aurrena geuk bizi beharko dugu sinismenaren ona eta mesedea. Berri ona geuk biziz erakutsiko dugu sinismena bizi berria dela. Jarraitzaileen bihotzean horrelako esperientzia sortu ondoren, zerura igo zen Jesus, esan digu evangelioak. Zerura igo zen, aurrena gizartera jaitsi zelako. Antzaldatu zen Jesus, itxuragabetua izan zelako. Jainkoaren eskuinaldean eseri da, gaizkileen arteko egina izan zelako. Igokundea ez digute telebistako kamerek eta irudiak erakutsiko. Sinestu eta eskertu egin beharko dugu. Bizikera berri baten emaitza da igokundua. Beste bizikera berri baten hasera. Eta orduan, egiaz bizi berri baten hasera gertatzen zaigunean, jarraitzaileen garaia eta aukera da, testigantzaren garaia. Gure adimanaren neurriko mundu itxi eta ilun batean bizi da gaur gizartea. Egoera eta ongi izate oberik ez du inoiz ere bizi behar bada gizakiak. Askatasuna, kultura irekia, bizikera luzea, ugaritasuna, komunikabide zabalak, gozamena eta dibertsioa. Ta hala eta ere, inork ez du uste lurrau zeru bihurtzen ari denik. Nek eta asperaldi gehiegi bizi dugu maiz, eta bakoitzak nolabait gainditu behar izaten du bere etxipena eta frustrazioa. Eskaintzen zaigun etorkizun eta helbururik gabe, bizi ote daiteke inor pozik. Berriro diot, eskaintzen zaigun helbururik gabe, bizi ote daiteke inor pozik. Zerura igo denak bizi berri baten aztarrenak eman dizkigu. Bizikera hobe baten itxaropena sortu zigu. Etorkizun hobe bat itxaro duenak bakarrik bizi dezake, bizitza hau adorez, bizkor, alai eta iraunkor. Zerura igo denarekin aurkitu dena, sortu zaion berri ona erakutsiz eta agertuz biziko da munduan. Bizitzaren azkenean, ezkera gure lanaren lorpen ximur batekin bakarrekin geldituko. Jainkoaren maitasunarekin aurkituko gera. Eta hori da notizirik onena igokundea ospatzeko egunean. Nik, zuk fededu, zergatik egiten dut festa igokunde egunean. Askotan fedea zail egiten zaigu, arduratsua egiten zaigu, baina ez dugu ahaztu behar, ni zuekin nauzue munduaren azkenera arte. Hori da Jesusek agindu diguna. Aitortu dezagun orain gure fedea, zutik jarrita.
Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna, zerulurren egilea? Sinesten du jauna, sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aitaren aurrean, bitarteko dugun Jesusekin bat eginik, otoitz egin dezagun gizadi osoaren, elizaren eta gutako bakoitzaren alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Elizaren alde, aita santu eta gotzaien alde, kristau bakoitzaren alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko bakearen alde, herrien arteko harremanen alde, munduko behartzu guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Komunikabideetan lanean diharduten gizon emakumeen alde, egiaren aldeko leian ari direnen alde, mundu zuzenago bat bilatzen dutenen alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Jaun berpiztuaren inguruan bildu geran on alde, gure senide eta adiskideen alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita gure eskariak. Entzun gure haragiko den eta zure eskuinaldean betirako bizi den Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ezagun argia piztu, ibilbidea delako, etorkizun
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Apalki eskaintzen dizugu Jauna sakrifizio hau, zure semearen egokunde aintzatsua ospatzen dugun egun honetan. Egizu, misteriozko harreman santu honen bidez, berarekin batean zerurako piztu gaitezela. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jardana daukagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, Jauna, aita guzti santu, Jainko ahal guzti du beti ereko horri. Jesus Jauna, errege ospetsua, pekatuaren eta heriotzaren garainea, aingeruak harriturik, igo da gaur zeru goienetara. Jainkoak bere eta gizakien bitarteko ezarri du, eta munduaren epaile eta jaunen jaun egin. Zerura doa, ez gure giza izate apaletik urruntzeko, baizik eta guri itxaropen bizia emateko. Gu ere, beraren gorputzeko atal garenok, joango gerala egunen batean, bera gure burua sartu den erreinura. Horregatik, poz-pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Eta aingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Santu, Santu, Santua, diren guztien Jainko Jauna, zeru lorrak beterik dauzka zure diztinak. Hosanna, Hosanna, Zeruko jenetan. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Edenkatua Jaunaren izenean datorrena. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Santu zara bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu,
eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Kristo zerulurretako jaun ezarri izan zeneko, igokunde egun zoriontsua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako beste guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan. Zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reguma, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere.
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukia. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Zunere etxean sartzen, baina sartuz bat da sartzen. Denok. Kristo bizi da bizi, lehen orain Hilen artetik zaigu Kristo berriz biztu. Lotan daudenetatik lehen bizi fruitu. Berak eriotzea biztu zugaraitu. Kristo bizi da bizi, lehen orain beti.
artetik zaigu Kristo berriz biztu. Beti Kristoren bidez eskereta kantu. Guri jainko aktibo eman salvamendu. Cristo visita bizi Dagigun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, lur honetan bertan zerutar ondasunetan parte izatea ematen diguzu. Egizu, gure kristau gogoak jodezala, gure izatea zurekin bat egina dagoen leku hartara. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Kristo zerura jasoa izan da. Bere jarraitzaileak gizartean bizi dira, baina ez baztertuak edo ahaztuak. Goiko indarrez jantziak gelditzen dira. Bere garapen prozesuan, Eukaristiak eta Jesusen agintzariek adoretzen dute. Noizbait jainkoaren ondoan eseriko direla sinestuz. Eutsi itxaropen horri, eutsi bideari, agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren, bedeinka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea.